Noiz ezatu zenon, Jose Ramon. Paduran, ona bizitera etorren zanean. Saharatik etorre ginen, sei urte edo nipinean. Zue karri azu. Tardade por la noche. Kartzela berdizu zoilik askatasunak entza. Orduan zer? Nobia pa nuen. Nenik aldea egin behar zuela esan zioten. Ez dirudi anaiak zaretenik. Kontu zibili horrekin. Salaketa baja zu deu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez duen arrantzan. Oye, esto no es una biblioteca, eh? Si quieres leer, ya sabes. Marco, ¡tú!